Kaixo, berri lagunok, orain bideo bitxi bat egingo dugu. Saiatuko naiz zurekin bizitzen zer sentitzen duen igerile batek deitzen dutenean eta igerilekura irtetzen denean. Hau da itxarongela, hemen egoten dira deritzaten zai. Hemen dute, hemen agertzen da ze nundik irten behar diren, eskuinetik edo ezkerratik. Eta ban, irteera ikusgarriera. Eta hemen. Hau da, ikusi zuen hori da, igerileku olimpiko batera irtetzea dena. Eta noski, hemen igeritzea. Oain utxik dago, lehen kazetari batzuk bainatu egin dira, gonbidatu egin naute bainatzera, baina bueno, nien nahi zau sartu. Eta hoxe, ba, beste gara, bitxikeri bat.